etorri herribileko 13. ediziora. Ondorengo ikuskizunak ordu eta erdiko iraupena izango du. Mesedez, itzali zuen telefono mugikorrak edota isili jarri. Eta gogoratu, ekitaldian zehar eta kiroldegiaren barruan guztiz debekatuta dagoela jan eta edatea. Besterik gabe, gozatu emanaldiaz, ikuskizuna hastera doa eta. Bueno, ikasaldek idoia. Zeoze, Nola zehoz, hila zai ondo improvisatzen dut. Improvisat, gehotzai hasi nahi. Ez da Gate, ikera. gaur palpito gazekak dana oso ondo ateko gara. Bueno, Hila zei hartu zak? palpitoa, ikusten nahi nauk, honek gaur liau Ila ze bertziak. hartu. Ikusten nahi nauk. Itxitaziok. Itxitxa dola. Itxitaziok elatia, Ego nahi jamadatik nireta. Ba, maialen, garrasen naiz. Bai, poliportu itxitxa dola. Jode, ba. Nola? Kolgatu itxia. Zer pasatzea? Ez dola guk aurkezten? Aurkezle hobia zeudukela? Ze? Aurkezle hobia zeudukela? Dio! Urtero biltzen gea, urte bukaeran ekitaldi ontan herrian aurrian. Aurtenguan ordia, zerre pasatu da ez baitzuten nahi guk aurkeztia. Herri, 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 herri bil. Herri, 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 herri bil. Herri, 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 herri bil. Zeingo du. Lasaieon publiko hemen txegaude eta bafletan gorde eta jatu gea. Gaur zuen laguntzakin oiuta txalokin prestatu danok zeharra izangoa. Herri, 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 herri bil. Herri, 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 herri bil. Herri, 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 herri bil. Amairu. Gabon danai, ondo altzeate? Ondo altzeate! Ba, zure gerogo zeate ondo, zenik kaja puta hortan kaketan hartu zen, mekago entoriz. Bueno, haiko zeate pentsatzen, bi hauek zea idia kaja hauetan sartuta. Bueno, kontua da, aurten etziuela nahi utzik gubiloi aurkezten. Ba, ez dakit, lehengo urtean euki genuen exitua eta gero ba inbirila izango ban. Ba, kontua da, guri etzigu nahi utzi aurkezten. Baina, bueno, guk sarri bat indeu, eta bafletan sartuta etorria. Así que, aurtengo herri bilde, nahi oez, baina konkistatu dugu. Así que, bueno, hasi berko jo. Bai, hasiko gaitu. Bueno, guk maletaketan hartu, eta elante jatzetan honea etorriko gea. Baina horrena, guk jutea gaitu, batu batera etorri berkoik. Bai, bueno, oain azteko, bueno, 13. urtia da, baina gauzak asko ez di aldatu. Ez di aldatu. Orduan, bueno, oain zuekin, agintariarena eta agurra.
Gabon! Iritsi da momentua. Aurkezlei ongi etorria emateragoaz. Guazen, denok abestiarekin batera. Txaloka! Jaun Andreok, zuekin, Aitor Larraxa! Eta gauza honak turroia bezala Gabonetan itzultzen direnez, zuekin Jon Garate! Hola, gusto, matau azt. Nola jantziaiz? Ze, inbiritan. Inbirila, zertaz mozorrotu aiz? Nola mozorrotuta, nik esan dakoa inditat. De etiketa, torrena. Etiketaz, bai. Egun Oi. sentimo izango ditu. Etiketaz, baina ondo jazteko alegia, txukun. Ba, aklaratu moteli. Ondala 2 urte, trajiak etortzeko. Lehengo urten, pinguinoz. Ta urten, de etiketa. Ez zaiak, Amerikana batekin txukun etortzeko. Amerikanakin etortzeko. Be? Ta, bai, ikapaz aiz, Estados Unidoseko neska bate, hola, esko manda sartzeko Amerikana batekin. Bueno, ize uste, ni tonto nagokela? Iritzaiz, oso ondo etorri, Emantza vuelta? Ni etorren nauk, elegante. Emantza vuelta? Erra. Etiketa. Bueno, No. Bueno, ikuste zue, hone beste kritikatu bai, baina okio bea, etiketakin. Bueno, baina alare, aurreko urten oso zozo ibile zinaten. Eta hemen jendia bukatuta geho, dantzarik eta erdinear esaten zian. Eta orduan hori ez pasatzeko aurten ingo dugu, entzaiatu ingo, entrenatu ingo izuet. Orduan, nik aurkezlek eta sartze geranen, kanta honek sonatuko eta zuek txalo inberdu zuen. ¡Chalo! ¡Con ritmo! zertan nahi ez, Arratxa? Ensaiatzen, lehenko urten oso gaizki bilin nioan da urten desente ondo, kasuen nintzien. Gutxitan kasuitezia baina. Nei ondotziak, zo zerra faiatzeziak. Nolaz? Habe, txoinai, jodanak berriro mesede txalo. Esto me encanta. Baina ondo, etziok ondo. Nola ez tola, guain zo ze pasatzen zaik. Hemen berko lieke, kalkulon arabera, hor, bost fil, me llevo una, gogora, berandu etorri den alperdanak. Hemen egon berdilek, más o menos, gutxiko era 500 bat pertsonak. Eta ze pasatzaik? Ba, hemen sonatzeikela, 489 txalua. Ba, kasualia dira, ba faltaik. Itxo, az berriro, mesedez, beste bat. Ba. Aldeu fenomeno, hemen zio faioa. Aldone, mesedez, ba. Ba, fuera. Bigarren fila bakarrik. Jo, ez alde gantza ematen, hemen zio faioa. Ordek. Itxo nahi, bigarren fila, hemen ditek. Haupa, a ber. Ordek numeiten. Bigarren fila, hombre, Sanche, Gabon. Bigarren fila, mesedez, berriro. Ez dik enkajatzen. Iepai, hemen zero zerre faiatzeit. Bueno! Mentzi txispitaz. Bea, salatxoko semia. Ez antza zerbait motel. Zerbait. Pikaroak, Larratxa, zer dekau? Aztu intzaiak esatia. 500 pertsona ez genioa eatzen. Muñeko bat sartu jak eta publikon. Figurante kasko kobratzeiak eta muñeko ekarri. Hau zer da, broma? Kao, ez diu kontatu horre txalo ikastu lehiten. Baina.
nik esanin, 500 pertsona publiko nez badaude, nik enula aurkeztuko, oin zein berdit. Igual bat aurduntziok eta derrepente... Bueno, horrek igual bat gehiago. Eta muñekoa ze? Muñekoa. Hau txunai, hemen gaur arraunlaiak etorritu. Txunai. Hau hemen, ekipon sartu gehiago. Jak, lo iteik baina, ondo. Bueno, azingo gaitu, no? Gaur aurkezten zei hemen ordun orden baguaz, baina arrankatu berko jo. Bai. Gabon da nahi, eta hoen bai behingoz, ongi etorri herribileko 13. edizioa. 13. Nola, entrenamentuak, nola baletu, Bai, esan zio, lehen urtean Ni jendean... me dejan hablar. Lehen urtean jendean negarra esatea zela, eta bain, ez du gehatzen. Bueno. 13. ezatetek, suerte txarrako numero ala, baina nahi gaur irutze zaiak ekitaldeia fenomeno atako dela. Bai, gaur hemen niongoia talde asko, herriko talde asko etorri zaizkigu, batetik etorriko ja veteranok, aurreko urtetan ere parte hartu duenakoa. Por ejemplo, Arribil, edo Talaimendi, edo Gambolin musika eskola, edo Orioko Rikastola, eta baita ere Salatxo bezbatza. Baino, talde berrik sartu ditugu aurten. Batetik, Talaimendi txaranga, txalo berri dira eta beste alde batetik, herrikotxea. Bueno, herrikotxea lehen hori 3 urte ja faiatuta da, baina aurten goguakin etorri omen dira. Ba. Eta astu intzaik. Astu intzaiak. Bai, arraunlari hemen, bueno, txalo, ba. Txalo bero bat arraunlari ere, mesiu eta. Eta bestalden, aurten bai debutatzeguenak, ekarritugu gaur, Esti Marquez, Julen Alonso da Eneritz Aulestia. Trikitilari, txalo bero bat baina ere. Eta ekitaldia hasteko, gaiekin ningo dugu, trikitalikin.
Beinola, aspaldi, Amelin izeneko hiriko kale eta etxe guztiak xaguz bete ziren. Egoera hain larria zenez. Etxeko alkateak hau erabaki zuen. Herritik xagu guztiak bidaltzen zituenari sari potolo bat ematea. Gizon kanpotar bat azaldu zen alkatearengana. Jauna, nik neuk eramango ditut xagu hori guztiak hemendik urrun. Alkateak eta kanpotar gizonak elkarri eskua eman zioten. Kanpotarrak txirula bat atera eta melodi bitxi bat jotzen hasi zen. Notariek entzun da. Leku guztietatik ateratzen ziren xaguak. Eta bat bestearen atzetik txirulariari jarraitzen zioten. Txirulariak urrutira eraman zituen xagu guztiak. Txirularia Amelinera itzuli zen bere dirua jasotzera, baina alkateak izan zion. Ez duzu pentsatuko ba, dirua ordaindiko dizugunik txirula jotzeagatik? Txirularia asko haserretu zen, asko! Baina alferrik, alkateak jaramonik egiten ez ziotela ikusita, berriro txirula hartu eta melodi bitxi horietakoa jotzen hasi zen. Oraingoan ordea, herriko haur guztiak txirulariari jarraitzen zioten. Alferrik deitzen zieten gurasoek. Mikel, Beñat, Ainoa, ez jarraitu txirulariari. Baina aurrek txirulariari jarraitzen zioten ezinbestean. Txirulariak baso magiko batera eraman zituen haur guztiak. Hirira itzuli zen txirularia. Guraso guztiek mesedez haurrak itzultzeko eskatu zioten. Baina txirulariak hala erantzun zien. Nik agindu didatena
besterik ez dut jaso nahi. Horrela berreskuratuko dituzue, zuen seme-alabak. Gurasoek denen artean ordaindu zioten txirulariari. Eta txirulariak esan zien: joan zaitezte zuen etxeetara, eta gaur gauean ekarriko ditut zuen seme-alabak. Umeak etxera iritsi zirenean, festa eder bat antolatu zuten ospatzeko. Baino, herriko alkatea, herritik bota zuten.
Ping, ping. WhatsApps. Hombre, non, goizu hasiaiz. Bai, lanen atxok, fitxatu berritan. Baki, hori jo municipalak, lana, nahi deunen da, hemen nauzi itxabek. Jefe, politia bialduek, Bai, soziedaden, han topatu gaituk. Venga, egon gaituk, arte. Bai, tipu hau. Ping. Gau, indio, berrez. Zer den? Kontxexi, gaurre, eharra pasaene, marka pasaene, gaurre. Zein hilden ba? Hil entzakinat, enaun loretsuko gineon, baino... Barrendora, horrela, barridora, ze pasada gaur? Zizi, baino, zizaten nahi naiz. Bai, Barredora den, barredora. Barredora ordun, autopista azpialde hortan, nunbaiten katiatu izan berdin. Bai? Bai. Ene! Eharri pasatzen herri hontan, Jesus Maria eta Jose. Bueno, ideskafinatua baizpare, Vale. Kolon txikiarian, Vale. Kordatxoa, Oso sakio ondo. gongo atxin. Sakarinakin, Sakari. Sakarina. Ping. Ping. Sakarinakin eskatu den. Sakarina. Izan, bomba errazitxo nan, baina, gero sakarina. Horrena, bomba eta gero sakarina. Jaten niñan banik, bai ba. Ja, rematella. Bai. Kontxexi, gaurre marka pasaene. Zein hilden ba? Etzekin ja, nira un loretsuko gineo, baina, osea, autopista azpin, barrendora o barridora, Baina, ze barredora den. Bueno, barredora. Ondo zion, gaurre sakarinakin. Bai, ondo, ja, barredorakin hartzestun. Ai, ama. Jesus Maria eta Jose. Ai.
dio. Azoka dela, obrak direla, munipa gaude nun. Egiten degun lanpilarekin, ze gutxi korratzen degun. Kerja pasakoen hemen. Eur puxko batean mateko abindadik ez da mikono jarrizkini ikustea den. Ahora ese. Eurra, véame, señor, eurra. Pling, pling. Bada ez badare konoa jarri, oida egin behar deguna. Albada eskurik zikindu ez, ta pasatzean eguna. Ping, ping. Twitter. Lanera sartu lenda bizikoz, ordu erdiko kafea, ni naiz xerifa, ni naiz puto amo, ni nauzue jefea. Paga estrakin pagatu nahi dut, Mexikora viajea. 5 zentimoko alegina, 7 duroko trajea. Bertsua astu zaitet hori jo, txalotzen hasi zaitea. Plim, WhatsApp. WhatsApp. Pintxo bat janda hasi hoi ditut, goizeroko aleginak, papel txuriak, papel horiak, ta papel urdinak. Multari gabe utzita gero, familita lagun finak, partidukoak, arraun klubkoak, ta gero gezur jakinak, legeen eta munipen aurren guztiak zeate berdinak. Legeen eta munipen aurren guztiak zeate berdinak. Gabe la hostia, gabe. Mancho ibili, la hostia macho, la hostia macho. Fila. Ping pong. Buen Dios, WhatsApp. WhatsApp. Moya con perdido. ¿Qué pasa, Tim? Guase Moya. Juni, mercoñao, ahí. Aporio, sinistu, Orillo, sinistu. Orillo. ¡Aporio! Autenbai, Orillo. ¡Aporio! Orillo.
Aparillo! Aparillo! Apa! Aparillo! Alirol, alirol, oriotarrak kanpean, etxera ekari den Donostiko bandera, traineru guztiak baino azkarragoak gera. Alirol, alirol, aliroltarrak kanpean, Urdaibairi hogeita segon jargiri minutu, Orioko traineru gaitu. Alirol, alirol, oriotarrak kanpean, izugarria izan aze kalitatea, ea hurrengo urtean erreten izatea. Alirol, alirol, oriotarrak kanpean. Gabon danai, bueno, hemen atzaldeon. Hemen txegaude Orioko plazan, Orioko plaza, ez da bite ezautuko zuen. Orioko plaza da herri erdin da hau. Goen kalen atatezan ua. Eta zueko horrengo zate, tanak guztua txaloka eta jiji jaja, baino ez. Herri bilda, herriak parte hartzeko ekitaldi bat. Orduan, nahi dau herri guztiak eta zu ere bai, tanak parte hartzea gaurko ikuskizun honetan. Orduan, herriak galdetzea jongo geha. Baina, hoi nik ez. Hoi hobeto, nere lagun bat egin gau. Itxoen pixkat. Larraxa!
erdizka lauetan. Zeina, ezker eskuin. Zeina, tote, ezker ta hiru. Eskuin, jo, erdizka, dobla, erdizka, ezker eskuin, tote, ta hiru, ezker, dobla ta hiru, eskuin ezker, ezker ta hiru, erdizka, dobla, erdizka, zeina, ezker eskuin, tote, ezker eskuin, erdizka, eskuin ezker, eskuin ta hiru, ezker eskuin, ezker ta hiru, erdizka, zeina, jo, erdizka, tote, ezker eskuin. Beste hau nun da, bai. Larraxa, muitu bai. Hoi ambientia motel, baina hau zertaz etorrek. Ez que juten hauken leku guztita segiteziek. Niga bestituk ezarre, Bueno, atzeti zehitzezek. No, bale, bale. Txarangakin, oin zein berdi txarangakin? Bueno, bai, jake arraularik hortzezkauken, aprobetxatu goiu, ez? Nahiko, lo hartzeteak. Bai, lo hartu baino lehenua. Gauza ba, ezke, ojo, ezke jendiak igual hemen etzekik, oindik. Ze etzekik jendiak hemen. A ber, ez dakien entzatola. Aurten hori jok irabaziu kontxa. Abai, Ordon, 10 urte eta gero kontxa irabaziu eta esan dugu, ostras, herribilen zerbait imerko dugu. Ordon nahi izan dugu, ospakizun ematen, ze iraieko aliron guri gatu zitzaikun txiki. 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 Iraien ospatu geno, baina ospakizunak
sobran, inoiz ez daude. Penurik eta hola baina ospakizuna sobra inoiz ez. Orduan sekule ez da nahi, gaur ringo dugu hemen, 2017ko Kontxako banderan ospakizuna. Abenduak 23. Orduan, txaran gamen da gaula, haupa horio. Itxoin da nahi. Oen, txarangakin ikin behar baldimeak hemen, eta ambientia jarri, ni enauke hemen gatuko ridikuloitan ezerrin gabe. Noa! Txoinai! Arrate! Musika eskolai bonbola portu zeu. Hasi egukin txarangan? Bueno, hainbeste, gaurkua, eta ikusiko jaurra. Jarri, Joseban aldamenen. Bai, erakutzi nik irizeiko. Joseba gurte askoko lanazekak. Oitek. Venga. Barredorare. Eman, salide eman, larraxa. Ba! Arronarik etorri, zerbait imerko zuega, zuege. Ba! Bueno, Jon, esan ziuek oso ondo itzaitekela, eta hitz batzuk esan barbetu, ez? Hitz batzuk, baina motxen hau itxin beteketa. Hartu. Ez mutilak ez die, sinisteko motxen itzaiteko kapaz nezerik. Zesango ez ba. Hiru gauz esango izkitzuet, motxen, aurrenekoa nola ez, eskerrik asko, gaur jaso den gonbidapen honegatik eta gaur bezalaxe urte guztin jaso den babesagatikan, danoi eskerrik asko Orioko herri guztiai da Oriotar zale guztioi eskerrik asko, nik uste hori dela printzipalena. Bigarrenik, urtengo urtia zorionez oso ondo juntzaigu danoi, gozatu beharra hartzeko aukerara izan dugu, baina urrengo urtia ja badator, eta aste honetan bertan mutilai adirazi dioten bezalaxe, pixka partekatu nahi nuke zuekin, baitzein deuna, ez da? Urte zoragarria izan dela, baina urrengo urten ere udaran divertitzeko aukera daukaula, baina hori posible izateko, pixkate aurtengo exito honek ez digula itxutu behar, eta hankak lurren mantentzen baitugu, eta gauzak garaileku aiten bali madeu, eta momentu honetan humiltasuna hondiz orduk sartzea tokatzea, alegia horiten bali madeu, urten ere irutzen zait, urrengo urten alegia divertitzeko aukeraren bat izango deula udaran, eta horren bila gabiltzala, zuekin ere partekatu, baino mensaje hoxe da, hankak lurren mantenduz, eosentok eta jatuko gehala, tako jaltuk inibiltzen bali magea, zeitun eroriko gehala, besteik ez.
Eta bukatzeko, hirugarrenik, gauden egunetan gaudela kontutan izanik, gauan zoriontzu batzuk pasa ditzazuela danok, Orioko Arraun Elkarte guztian partetik, gauonik zoriontzuenak pasa dezazuten, urte berriai indarra ondienekin aberreltze jozuen, eta beti pentsatzen duten gauza bat, bizitzan aldamenen daukazuenai zoriontzu egiten saiatzen baldin bazeate, zuek ere oso zoriontzu izango zeatela. Eskerrik asko danoi. Bueno, eskerrik asko, eta aurrena eskerrik asko gaur txarangai hemen oteatik. Txalo bat. Eta hurrengo arte. Eta bain itxoin, beste oparitxo txiki bat badauta. Mesedez jarri danak han filan honea behira. Hola, zado este bezala, baina... Raka, rea. Eta, oin bai, sartu da dela, mesedez, Arribil. Bueno, eskerrik asko, eta urrengo urtean hemen zehazten berez ospatzeko. Bueno, eta bain hemen Arribileko atera diala eta aprobetxatuta ingoiu larratxa publizitate pixkat. Inberazio. Bai, ez dela hemen hola. Kontua da, oain Arribilek ikuskizun berri bat estrenatuko aurki. Aidea prestatzen emanaldi berri bat.
Eta gaur hemen, Errebilen, primizin erakutsiko dugu, emanaldi hortako pieza bat. Así que, música. Antzia, Hola! hola, bukatzaitu danak, Hola bukatzaia, Errebilen dantza guztik. Gaurko koreografia berria hola izangoa, ez? Oain ikusiko dugu. Arrebil! Jo!
Bueno, rekuperatu deu, mikrofonua. Eta bueno, hoa ningo deu, kalenkesta. Herribil zer dan badakien jakiteko gure Orioko herritarrak, ingo lehiaketa bat. Eta lehiaketa hori irabazten ontzako, izatekaten, polbore bat. Bueno, hemen txedakau zuekin Maika Zubeldia. Arratzaldeon, Maika. Bai, arratsaldeon. Marisa Egibar, Salatxoko sukaldaria. Maika, arratzaldeon. Arratsaldeon. Bueno, hemen gaude gure Orioko lagun Batxikin. Buenas tardes, Batxi. Buenas tardes. Igor Mendizabalekin, Salatxoko semiakin. Arratzaldeon, Igor. Zaldeon, Asibiro. Bueno, beste guztiri bezala, ingoiat galdera erraxa. Zuretzako zer da Herribil? Ta lau opzio emango zizut. maitasun kontutan nintzan, ordura artean ioza, zure begirada batek lapurtu zidan bihotza. Hori ben!
Itxasartzari begira, izkosoak belarrira, zure lazan da musuak, besterik enun desira, ditudan oroitzapenak, ahaztu ezinak dira, berriz itzuli nahi nuke, elkartu ginen tokira. Isturaz nere burua isarritan diot aldetu, nigarako maitasuna ez ote zaizun urritu, agian nahi dezun dena nigan ez ezu aurkitu, larrose derrenak ere arantzak izan ohi ditu. Rubio, eman zaidazu aukera, maite nauzula diozu, zergaitik beldurtzen zera, nik bizi izan deguna, ez ez bota nahi galtzera. Doinua jarriaz, horra sentitzen dedana, naiz eta zailan azaltzen, barruan daukadan dana, bihotzean gordezazu, gaur bertxotan diodana, betirako poz bat badez, zu ezagutu ezana. Jarri beste bilaren alde, hau horrela ez bada jendiari galde, bihotzez pozturikan atsegintxu gaude, gora hori jotarrak esan beldur gabe, gora hori jotarrak esan beldur gabe. Esan dizuet kale inkesta bat egingo daula, herria bakin zer da herribil. Zer da zutzako herribil? Lau, erantzun posule emagozkizut. A. Benito Lertxundin kanta bat, una canción de Benito Lertxundin. B. Orioko bapore baten izena, un nombre de un barco de Orio. C. Gabonetako ekitaldia. Y D. Danza tradizionala, una danza tradizional. Zein da zutzako? Bueno, de esango nuke, dantza tradizional bat. Ez dezu asmatu, sentitze dugu, Maika. Bapore baten izena. Ez dezu asmatu, ez da hori erantzuna. Entonces, para ti, ¿qué es herribil? A. Benito Lertxundin. Muy bien, estaba bien, pero no has ganado. Ya lo siento, Bachi. Será la próxima vez. Eskerrik asko. Zein da zutzako? Orioko bapore bat, behitu. Sentitze deo, ez dezu asmatu, Marisa. Bueno, haupa salatxo, etorri salatxoa, tortia pintxua gatea. Gu hartza etorri gaituketa. Zein degire ustez? Ni garra urtero guten hau, ki? Hoi, itzio, kendu berrikan, xuro, hor, ezei da maio, itzik. Zorion nahi,
arra! Asmatu ene! Bueno, ba, Ospakizuna! txizpitaz, ontako, ba, polbor dira ziak txizpitaz. Ba, honekin gabon guzti pasatzea, azkar. Ahí ba, bueno ba, bakizue, bukatu dugu lehiaketa, Igor Mendizabal txizpitazek zalatxoko zemiek irazio. Eta bueno, konexioa karrera kirolde gira joa berrez. Eskerrik asko! Gabon! Zemos dijoa gaua, ez tezu ezer esaten, no, soigo, ondo gaizki, ondo! Vale! Bueno, hemen bol batzukin sartu beha, ez preokupatu, hemen kozinatzen oinez gataziko. Ingo duguna izangoa, sorteo batzuen arten. Ba, publikoan arten turroi bat sorteatuko dago, Bakio jendia gozia pasatzen nahi dela, eta... Bueno, hortako 3 bol dazkau. Aurrenengon sortatuko dago, eskerra o eskubila da. Zuen eskerra o zuen eskubila da. Bigarrengo sortatuko dugu, zenbagarrengo filetan. Eta hirugarrengo, zenbagarrengo eserrikua. Oidek. Orduan, ikun nahi papeletak ateatzen jun, aber zenek irabazta, eta nik jungo nau, ik esatekean arabera gertu batzen, mikro hartuta. Bueno, ba. Zen nahi tokatzen zaiona, gara. Limpio,
Ba, aurrenengo tokatua eskerra. A ber, Teo, etorri honea, gero YouTubeen ateatzeko, que no hacemos trampa, Etorri honea. Grabatu hau, trampaik ez dola igusten. Grabatu ondo, Aquí está. Eskerra. Eakutzi. Eskerra zeindek. Eskerra, ua. Esan deu gure eskerra. Zuenea. Hasi gaio. Eskerra. Hemen ziok premioa, ba. Bueno, bigarrengo sorteon. Habe bain, zenbakarren fila tokatzen zaio. Segunda fila, second line. Bueno, bigarren, gertuatzen jongo nauk, Sí, gertuatzen. Banie. Hemen, eakutzi. Ahí está. Txoinai. Erori gabe, Bai eztik, hemen, bat, aio, egunon, gabon. Ta bi, hemen. Dizustik ez duber, Gabon. Ta oan ateagoit, ja, hau da, bueno, a ber zein tokatzean. Tokatzea jonak... Zenbakarren asientua bain, a ber. Tokatzea jonak turroia espazio gustatzen, itxurein gustatzen da jona, 25! A ber. Mentxeagazu, 25. Isilik, a ber. Ez da por ahí, argitekor markatzek. 25, hemen zodek, bat, bi... Me llevo una. Hemezortzi. Hemeretzi. Ez tek suerte uki. 20. Epai. 21. 22. 23. Bueno! Mentzi txispita, zi! Hombre! 25! Igor! Etorriak, Zorionak, Igor, zorionak! Ba, musika, Igor, guazen bera. Premioa jasotzea. Venga! Txalo! Txalo! Kontu, min hartu gabe. Hemen! Bueno, nire atzean itxea momentu bat. Zer da? Atzea jumuna. Vale. Premio bila jonai. Bueno, Igor Mendizabal, txispitaz, zorionak. Eskerrik asko, bai, hartu zakin mikroa, etxen bezala. Bueno, kaldero batzuk prepatu esku ikusteko hemen profesionalak gala, bale? Urrengo dekau. Igor, ze zentzazio, ze gorputza aldik atu zaik? Nervioso, Nervioso? Bai. Inoiz turroiek irabazi aldek? Ez, premio handitik ez. Olako, gabonak aur gure kontuen goituk, Polboroia eta turroia eta... Turroia denbo luzeako ez dela izango. Ez ba, gertu dutzak. Inoiz turroia probatu? Uste, no? Hoi gabona nafalduta ero, gartzetxe maten, ni. Eta hau... Oide, gabonatak... Hau hitzako bakarrik, konpartitzeko, ze sensazio? Etxeai atzebeak ondo. Lai, batxio, ez tegi. Ez te gutxi. Bueno. Ez dit gehiago luzatuko ikustit guziekin holata. Bueno! Mesedez, txoin, premioa sartzea, mesedez, etorri dadila, altzaporru! Txalo! Altzaporru da gure oiua. Altzaporru da dantzalakuna. Altzaporru, altzaporru, altzaporru da txapelduna. Oidek, hemen. Igor! Ez dut ikusten? Altzaporrun partez, herribileko turroia. Eskerrik asko. Bai, zebilo gire tokia. Eskerrik asko. Bueno, altzaporru. Bero asko itik hemen barrun, Bai. Bai. Hau esautuko zuen zindan, Altzaporru, txirrimirri eta txiribito negan izan, premio gematen. Bai, betik laportu dugu. Dana etzak izan. Ez. Ja bukatzen hasi berdi dugu, así que goazen, martxa. Venga. Hartu dana, Eta oain, berriro, beste espektakulo bat, herriko txia. Que viene.
gure frontoi honetara. Jose Alfonso, zein izan Azera ez dira. Arazo tekniko. Herriko txian beti zuzabal. Hola, Ongi etorri, agertzaleo, Kontxako 2017 jardunaldi honetara. Egun hau dibon, haueneko jardunaldian, ezer ditu erabakita, eta itxasoaren arazoak direla eta zer gertatik. Gero zer gauza. Aki, olatu batek, gana batu zezakek eta, baina ikuste eskila da gaur nahiak eta hiltzeko presta, gaur egun handia hiu. Egun handia bai, Kontxako bian jardunaldia, eta ikuste dago zer gertatuko den. Bueno, hemen ditu. Kaixo ikusle Kontxatik hauta momentua, kaixo egon gaztaina zigure aditua. Egunon Mikele bada olatua, urik ez hartzea da gaurko sekretua. Nesken ikuskizuna izan da bikaina, bandera San Juanera hori da azaina. Meritua erabat eurena da baina, hori jo kulpa bizka badua da baina. zia boka hartzera horrezko txampa, Ai, hor baliza berdea faltada, aez erdiezutatuta hortxe daude ara. lasai gondurdurik jartzen ari zara, entzuna dezu borka mutilek esana, Guriadek sinistu, aiapa. urte gairiak txorraia bat jana, Burua hotz hoixe da egin behar dana. hori jotarrako gehi aurretik badatoz, Bermeo ere hobeto da orain asko. gaur hori jon izango degu nahituagoz, Lazak ikusi ditugutan burua hoz. bandera hori jora, Hemen hauzi. Ibon gila hilda eta nik behar betzegin, salsamendik berriro Kontxa irabazi, zara ondoan dezu nahi dezunen hasi. Zara galdara, gure lakideak, gure autoritza. Zara galdara, Sara, zure iragoen salsamendik, bai, zure autoritza, Sara. Arratsaldeon, eguerdion. Kaixo. Horietara izan da... Sara, ez duzu ondo entzuten, Jon, postu dute da, nantxe irabaztea, bai, izan. Horietara izan da, ze irutze duzu, Kontxari buru? Aupa eskerrik asko zara, oso ondo ari zara, oso ondo gandara, bete dugu ganbara, eta hortxe gaztainazpi, gaur hitz egindek bai noski, irerrizo eta guzti, baina uretan ez aiz guzti, ta ondoan hola zabal, buru soil mingain zabal, hau ere txabal, beti berdina igual, baina zueri eskerrak biztan arraunan bazterrak, ta horregatikan gaur arte arrauna eskaparate, eta segidanean alde zutenean,
Sara zertaz ari zinen, kontxaz ari ginen, kontxa guretzat, kontxa zer dala, kontxa herri baten bihotza egin berota, hotza guk galtzen dugu, lotxa betetzen dugu, poltsa atatzen zaigua hotxa. Estropada da gogorra, baina hori jo eoskorra, ta irabazi dugu horra, guretzat izan da porra, aurten ere aurrena, 32garrena, eta zein da sekretua, noski gure talentua, aprobetxa momentua, gauzan irabaztekua, hortzan ondarri bia, da talde bat handia, baina pixkat berdia. Ikusi du ipurdia, naiz bota izerdia, ez du lortu erdia, eta hortxezan, bai, urdai bai, arek ere zertxo bait nahi, baina gaur ez dira izan gai, urrengo urtean igual bai, baina egon daitezela zai, gu gustora gaude eta hai. Bueno, eta gaur festa, hori ez da gure kezka, antxe mutil da neska, hortako gera presta, aiko gera parrezka, ur gainean irristan, agidoa zen pistan, Jesukristoren txispan, arraunari artistan, zer demostrazioa eta konzentrazioa egin dugu azioa. Sekretua, da hoi entrenamentua, 104 ordu korri, nahi baek eutxillo korri. Baina hori da hitza eta gure baldintza, hortan gukera onak, andriak, gizonak, aitonak, amonak, danak era pertsonak, batzuk txarrak, eta beste gonak. Hori jok badauka sona, hauxera ezin egona, bueno, eta zeitan galdera, bueno, ni... Sí, dugu aurrera. Guztiaren gaude, hau izan da guztia, notxeko 2008 urtetik, hori jarraitu, hau hori. Ibon, zerako, Itxetzian horratuak, endiakan eratuak, zuek begira bazterrean eta alde ederrean eta guren txikuretan, herri honentzat horretan, honena gera horretan, eta asmatu egin gendun eta gustora, gaur egun zuek ere oso gustora, danak elkarren ondora, eta hango itxasua, ezan izan frakasua, ezan erasua, ezan izan erosua, ura ez egon gozua, baina alde herri osua, banderari usua.
Bueno, oin bai, listo, ja aiatu gea bukaera eta despeditzen hasi behar dugu. Ze fini? Bakigu ez tezuena nahi bukatzia baino. Dana bukatutea. Bueno, eta bain, beti bezala, eta ohitura dan bezala, bakita deia bukatzeko, sartuko ditugu, eta ongetorri bat emango jau, talde guzti, banaka. Sar dadila! Talaimendi! Bueno, hemendik, ha? Txalo bero bat, Orioko herri ikastolai. Etxea jundia bilar jeikin berdu egoizondo. Eta, mesedez, sartu dadila, salatxo bez batza. Bueno, nik esan dako, burua makurtu, bat, eta hiru! Sartu dadila, arribil! Sar dadila, Tamboli musika eskola! Bai, zue zeate! Gora! Barba! Sar dadila, herriko txia! Han bakarrik utzi ditugu eta sartu treketilari! Eta zarre atestera Orio Garraunari! Eskerrik asko lanoi eta... Daztu gabe, txaranga! Zarra, die txaranga! Eskerrik asko lanoi, zuen esker, 13. herribilau, zola erretia izan da, eta bueno, azkenen zenbakiak ez digu suerte txarrik eman. Bueno, zenbakia suerte txarrik etzuk eman, baina oindik bukature ez diuin. Nola, ze falta epa, A ver. Hemen gidoien no ponen nada. Ba, utzi zakau, baina lehenko urten, guk genin kantatu, berto batzuk kantatu genizkin, dago izanoan, bukatzeko larrakasta bat. Eta orduan, errepikatu ingo jo berriro asuntua. Bueno. Vale. Baina kantatzeko, gero, beharko dugu hain, gaur publikoa nahiko animatu zate, bukeraldeako indarra galdu dituzue, dana esan.
Baina, zuen laguntza beharko dugu, baina hortako mesedez, etorri dadila bomberua. Bomberua? Bai. Bomberua, Ustenin bomberua? Bomboa jotze ikena dek, bomberua. Zane, Teo etorri ahi. Berazak, hau zer dek, hau dek kamarerua. Ondo. Ulertze... Vale. Ondo egala grabatzen. Hau gero YouTubea dana. Bueno, orduan, Joseba, berdio ire laguntza, bale? Hijo erdek. A ber, igual zaitxo dek. Pum, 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 pum. Bale, ikasi ezue, oso ondo. Eskerrik asko, Joseba, jarri gile berriro dientokin. Orduan, oain, inberdezuena da, agerreztan oso zaila, Gu kantatu bitartean, ambiente pixka jarri eta berdina. Pum, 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 pum. Riau. Musika. Dantza musika da bertxo kantatzen, bat aukeratzia nahi zain erresa ezten, ez ditu lertzen nola aukera hau gaituzten, bi impresentablenak guztiak aurkezten. Etzikuek aukera aurkezpelanetan, gukolatu gaitu gaur hiru bafletan, gustatu bazaizu esere jo egitan, oain ikusiko dugu gora notarretan. Hobetzeko degunez behar oso gutxi, berriro hemen baiez guk elkar ikusi, herribile besteren garbi baitu utzi, honena gehalata hori ez da gutxi. Ba, motel. Bueno, eta oain bai egiten, ja bukatu dela. Eskerrik asko danai etortzeagatik, eta honek kantatu duen bezala, gustatu bat zaizue, edo, bueno, ez bat zaizu gustatu ere, berdin. Ateratzakon, favorez, hor otar batzuk ongoia, detaia eta borondatia bota. Eta eskerrik asko, aurrengo urte arte. Gabon, zorion txua pasa ditzazuela.